Landare bat izan daiteke gaiztoa? Bai. Izan daiteke txarra? Bueno, hori beti guri ikuspuntutik, ezta? Belarrak edo landareak berez ez dira txarrak edo gaiztoak. Definizio hori guztiz antropozentrikoa da. Orduan ez dira desiragarriak gure beharrerako eta hasten dira guk ez nahi ditugun lekuetan edo momentuetan gure laboreak oztopatzen dituzte. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Olozoroa edo pasmobelarra. Zalgi eta iraka. Gorri biziko mitxoleta. Edo taizar belarra. Okerreko lekuan azten dira gure ustez. Une desegokian nekazariaren irudiko. Baldintzak gogorretan gehienetan. Eta hala ere, aurrera egiten dute. Belartxarrak deitzen ditugu. Gaiztoak. Belartxarrak nekazaritzaren hastapenetik dira gurekin, gurean. Landare hauek egokitu dira gizakiak aldatutako habitatetan aurrera egitera. Gaur egun, galera ekonomiko handiak eragiten dituzte, eta milaka milioi euro gastatzen dira belartxarrak kontrolpean izateko. Naiz eta oso fama txarra izan, agitz ez ezagunak dira. Baina zein dira landare horien gaiztakeriak eta onurak? Zein da euren benetako eginkizuna? Ze baliabide ditugu zentzuz kudeatzeko? Ana Zabaltza Aznarizek badu zer esan. Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikertzailea da bera eta belartxarren ikerketarako Espainiako elkarteko buru. Egunon, Ana. Egunon, Izaskun. Ana Zabaltza Aznarez naiz, Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikertzailea eta irakaslea, zientzien sailan, landare fisiologiako arloan. Landaren funtzionamendua ikertzen dugu. Bueno, hain zuzen ere ikertzen dugu sentikorrak eta resistenteak diren belartxar batzuen fisiologia, metabolismoa, geneak eta hori dena. Eta hori egiteko erabiltzen dugu Amaranthus palmeriko zeneko belartxar bat. Horretaz aparte, Espainiako Malherbologia elkartearen presidentea naiz. Belar gaiztoak zainak luze dio esaera zaharrak. Nekazariari galera gehien eragiten dituzten organismoak dira, laboreetako izurriteak eta gaixotasunak baino gehiago. Negozio izugarria herbizida fabrikatzaileentzat. Ez da batere erreza bataz besteko kopuru bat esatea. Oso aldakorra da. Aldatzen da kultiboaren arabera, belartxarraren arabera, infestazio tasaren arabera. Adibidez, gure kasuan, Amaranthus palmeri da estatu mailan da belartxar bat artoan. Eta orduan, iaian gaudu daiteke erdia baino gehiago, baina hori ere infestazioaren arabera. Eta beste datu bat emateko, adibidez, mundu mailan gehien erabiltzen diren pestizidak herbizidak dira. Fungizidak edo insektizidak baino gehiago erabiltzen dira herbizidak. Orduan, bai, galtzen da asko. Etekina, murrizten da. Beste izurriteekin konparatuta agian gehiago. Eta aldatzen da urte batetik bestera. Belartxarrak laboren leku berean azten dira, Ana. Espazioa, argia, ura eta zuk esan bezala mantenu gaiagatik lehiatzen dira. Ze laboretan batipat? Guztietan agertzen dira. Kultibo bakoitza badu bere belartxar bereizgarria. Azkenean espezializatzen dira eta orduan nagusitzen dira eta zabaltzen dira. Zeinen politak ikusten ditugun mitxoletak kulunka labore soroetan. Bai, argazki guztietan agertzen da, ezta, eta oso polita da, bai kanpotik ikusita, baina nekazariei zerealetan agertzen da, ezta. Zerealetan beste belartxar tipikoak, baiko, lolium edo raigrasa, edo ere bai avena esterilis. Gero frutu arboletan ere agertzen dira beste batzuk, adibidez konizak, eguzkiloretan ere agertzen dira, koltxetan, bai artoan, kultibo guztietan. Arrozan ere bai kinokloa adibidez oso bereizgarria da eta oso problematikoa. Kontrola, etsaia, suntsitu, ezabatu, akabatu,
Irakurri ditudan artikuluetan erruz erabiltzen dira hitz horiek. Gerra batean garela dirudi. Bai, hori da. Beti puntu bateraino, baina horrela da, kontrolatu behar dira, etekinak ez murrizteko. Egia da, gerra honetan, badaude hainbat tresna, badaude hainbat metodo. Eta, adibidez, kontrol kimikoa, mekanikoa, gero neurri agronomikoak, herbizidak erabiltzen dira asko, gehien erabiltzen direnak, orain beste paradigma batean gaude, orain ja asmoa da mugitzea kudeak eta integratuera, eta erabiltzea ez bakarrik herbizidak, beste metodo batzuk, baina bai, gerran gaude. Bueno, ez da gerran, beti ez da ezabatu, kontrolatua. Beraz, ikuspuntua aldatzen ari da. Biodibertsitateari laguntzen diote. Zein dira ematen dituzten zerbitzuak? Batzutan lagungarriak dira polinizatzaileak gordetzeko, nola ez biodibertsitatea areagotzeko, oso garrantzitsua da. Batzutan insektu laguntzaileen aterpea izan daitezke, gero laguntzen dute zorua mantentzen, erosioa saihesteko, hori ere oso garrantzitsua da. Beraz ez dira intxarrak? Bai, leku batzutan eta momentu batzutan ez dira intxarrak. Landare azkarrak, dudari gabe. Bizkorrak oso, ez dira errotik ateratzeko batere xamurrak izaten. Baldintza txarrenetan ere bizirik ateratzen dira. Espezie hauek orokorrean badituzte ezaugarri berezi batzuk. Badituzte zabaltzeko ahalmen handia, bai, eta iragazkortasuna ahalmen handiak, eta horretaz aparte normalean oso lehiakorrak dira. Hasi asko ekoizten dituzte, eta hasi hauen bizigarritasuna oso luzea da. Hasi hauek irauten dute lurrean urte asko, eta gainera askotan ernetzen dira, normalean kultiboarekin batera. Horretaz aparte zabaltzen dira asko, eta genetikoki ere oso plastikoak dira, aldakortasun genetikoa dute, orduan, badute ahalmena resistentzia garatzeko, eta gero haien fisiologia, haien metabolismoa normalean oso bizkorrak dira eta orduan hasten dira gehiago. Bai, badituzte ezaugarri hauek eta gainera guk sortzen ditugu ekosistemetan, ingurunetan, primeran hasten dira. Zan liteke monokultiboaren ondorio direla? Bai, izan daiteke. Superheroi aurrean ote, izena aldatu egin berkatzaile, hau ze? Guztiz ados, eta aldatzen ari da. Izena, jaia ez da erabiltzen. Bai, malherbologia elkarteko izena mantentzen da, baina orain belartxarrak, malaier baina ez da erabiltzen. Orain gaztelaniaz adibidez erabiltzen da arbenze edo adventizia gehiago. Oraindik erabiltzen da, baina, gero eta gutxiago. Hori da. Eta gero bai, nekazaritza mailan badago aldaketa bat. Eta orduan bai, hasi dira ikusten belartxarrak zerbitzu ekosistema bat bezala. Azken finean, izan daitezke, tresna bat biodibertsitatea areagotzeko. Eta gainera, Europak diru laguntzak bide horretan daude. Hori da, bilatu behar da oreka bat. Ez dakit, gaude beste paradigma batean, gure elkarteko hurrengo kongresuaren eleloa izango da nekazaritzaren birnaturalizazioa. Dena doa hildo horretan. Begiak zabalduko, zientzia hurbilduko eta adituak ekarriko dizkizugu. Zientzia puntu-puntuan, zuri gustatzen zaizun moduan. Belartxarrak hiltzeko orain artekoan batez ere glifosato izeneko herbizida erabili da. Laborantza intentsiboan erabiltzen da, baita hirietako belardietan eta errepideetako ezpondetan ere. Historian gehien saldu den herbizida dugu. Herbizida ez espezifikoa. Hau da, ia landare guztiak hiltzen ditu. Osasunaren mundu erakundeak glifosatoa ziurrenik kantzerijoneoa dela esan zuen 2015ean. Baina Europan baimenduta dago. Eta Europako batzordeak bere erabilera beste 10 urtez luzatu berri du. Herbizida sintetiko bat da, orain ja 50 urte atera zen merkatura, eta erabili da askotan batez ere Amerikan. Orain kolokan dago, bere toksikotasuna agertu da, herbizida bat da, eta sustantzia kimikoa guztiak bezala, toksikoa izan daiteke. Frogatuta, ala ez frogatuta, dago kolokan, ikerketearen arabera. Orduan, Europan baimendu dute.
Zer gertatzen da, glifosato oso tresna garrantzitsua da, gaur egungo nekazaritzan, baina batez ere Amerikan. Nekazaritzako praktika batzuk egiteko beharrezkoa da, baina momentuz ez dago ordezkari bat. Orduan, ekologisten ikuspuntutik oso txarra da, baina nekazarien ikuspuntutik ez da intxarra. Eta orduan, nik esango nuke glifosato berez, ez da txarra, baina bere erabilera txarra izan daiteke. Eta egia da, orain arte txarra izan da. Esan duzun ongi eman bar dela, zer da ongi ematea? Bueno, bakarrik ematea behar den momentuetan eta ez gehiegi. Zer gertatu da batez ere Amerikan. Amerikan lantzen dira kultibo transgenikoak eta gehien erabiltzen diren kultibo transgenikoak dira resistenteak glifosatoaren aurka. Orduan, nekazariek erosten dute pak osoa, ezta? Hasiak eta glifosato. Daramatzate ezakitzen bat urte bakarrik erabiltzen glifosato. Eta orduan jartzen da soja transgenikoa eta botatzen da glifosato. Hiltzen duzu dena zure soja transgenikoa izan ezik. Hainbeste erabiltzeagatik da resistentziak, bai, antibiotikoak bezala. Zu joaten bazara medikura, ez duzu hartzen beti amoxicilina. Tartekatzen dira antibiotikoak. Baietz, pues, herbizidekin egin behar da gauza bera. Tartekatu behar dira, bestela, pues, baratzen dira, belartxar erresistenteak. Eta orduan garatu dira hainbat populazio erresistenteak glifosatu. Eta Europan ze arazo sortu ditu edo? Bueno, Europan batez ere erabiltzen da ereen zuzenetan eta gero agrikolak ez diren eremuetan, lorategietan eta parketan, hainbat erietan debekatuta dago eta ez da erabiltzen. Eta bueno, egia da, batzutan agian posible da ez erabiltzea. Eta bakarrik erabiltzea leku batzuetan, baina adibidez frutu arboletan behar duzu agian glifosato erabiltzea, kentzeko lehorretan agertzen diren landareak. Kontua da, herbizida gehiegi eta modu desegokian erabiltzearen ondorioz, belartxarren populazio batzuk erresistenteak bilakatu direla. Eta hori, gero eta arazo handiagoa izan da azken 30 urteotan mundu osoko nekazarientzat. Orain mundu mailan badaude 500 kasu baino gehiago. 500 populazio baino gehiago. Glifosatoari resistenteak diren populazioak. Ez dira espezieak, dira populazioak. Espezie osotara dira 53 edrolako zerbait, oker ez banago. Estatu mailan badaude 8 espezie resistenteak. Erresistentzien arazoa, dosia etengabe igo beharra. Eta horrexegatik aldatzen ari dira gauzak. Aipatu ditut lorategiak eta parkeak eta orain ja gero eta herbizida gutxiago erabiltzen dira eta gero eta belartxar gutxiago kentzen dira. Orain gero eta gehiago ikusten dira parketan flora espontaneo gehiago. Egia da orain Europan printzipioz pestiziden erabilera murriztu behar da eta orduan aldo horretan bagoaz beste tresna batzuk erabiltzera. Ordezkatu behar dira eta ja ezin da bakarrik erabili tresna kimikoak, erabili behar dira beste tresna batzuk. Adibidez, tresna mekanikoak, laborantza, tresna agronomikoak, bilatu beste varietate hoberenak, edo aldatu erein datua, eta orduan agian horrela lortzen duzu zure kultiboa, kompetitiboagoa izatea. Eta gero, azken urteotan, bakarrik erabiltzeko behar den kantitatea eta bakarrik erabiltzeko beharrezkoa den lekuetan, geolokalizatzen dira belartxarren multzoak leku zehatzak. Eta bakarrik botatzen da, dronekin egiten dira irudiak, nola ez, hau egiteko behar duzu puntako teknologia. Eta batez ere, ideia da, dena ez da bakarrik tresna bat erabiltzea. Erabili behar dira denak, kudeak eta integratua. Horiexek Ana Zabaltza ikertzailearen hitzak. Zientzia puntu-puntuan egosi nahian, Izaskun Ibarra berazain. Izan untxa. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientziaren eta Berrikuntzaren Ministerioa.